Eriz Lopetegi, BCSC, Zibersegurtasun Euskal Zentroko eragiketen ingenieria, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Eriz, Zibersegurtasun Euskal Zentroan ospatzen alduzue modu bereziren batean Pasaitzaren nazioarteko eguna? Ez dugu ezer espeziala egiten, baizik eta guretzat urte osoan importanteak dira pasaitzak ondo izatea eta seguruak egitea. Agian, ezakit ospatzeko baino, kezkatzeko kontu bat ote den pasaitzen auzia, izan ere, redseguridad.comen irakurri dugunez, interneteko erabiltzaileen 94%, 3 hilean behin bere pasaitzak arriskuan egon izanaren abisua jasotzen du. Eta hainbat adituk diote pasaitzen garaia gainditu beharko genukela. Zer iruditzen zaizu, zaharkituak geratu dira pasaitzak? Bueno, pasaitzak duela denbora asko erabiltzen ditugu eta erreminta oso interesgarria dira, baina beste sistema batzuekin osa daitezke. Askotan egiten dugu baita ere bifaktoreko autentikazioa duten dugu, adibidez pasaitza sartu eta gero SMS bat jaso, banku korrontetan egiten den bezala edo alakoak, baina uste dut hemendik ere urrengo urteetara ere pasaitzak erabiliko ditugula. Halare, zein izan liteke alternatiba? Pasaitz biometrikoak ikusi ditugu, ez dakigu zehazki zer den hau? Bueno, pasaitza biometrikoak beste pasaitza mota batzuk dira, baina gure eguneroko kasuetan autentikazio metodo ugari erabiltzen ditugu. Etxetan sartzeko txartel batzuk erabiltzen ohi dira, teleportero berriekin edo beste motakoak. Alternatiba izan delaike biometrikoak, agian baina metodo ugari ditugu. Zibersegurtasuna eta pasaitza estuki daude lotuak? Bai, oso estuki. Autentikazio prozesuetan erabiltzen ohi dira pasaitzak, pertsona edo ordenagailu jakin batzuk bakarrik sartzeko informazio batzuk lortzeko edo halako sistemetan. Halare, ez dakit, erabiltzaile arruntek errazegi uzten ote diegun atea zabalik gaizkilei, pasaitzak gaizki aukeratzen ditugunaren sentsazioa dugu? Ez dakit gaizki aukeratzen ditugu edo bestela gehiegi berrerabiltzen ditugula. Hau da, egunero sare sozialetan edo interneteko plataforma ugarietan sartzen gara, eta askotan pasaitza bero erabiltzen ditugu plataforma guztietan sartzeko. Eta hau da arazorik nabariena. Orduan horixe arazo nabariena, gero pasaitza aukeratzeko orduan ere, ez dakit esaten da, ez jarri zure urtebetetze eguna, edo ez jarri hitz oso ezagunak, hor adibidez, tresnek ere ematen dizute aukera, ez? Beraiek sortutako pasaitza aukeratzeko. Ez dakit zein den aukerarik egokiena, seguruena? Bueno, normalena da, norberak lotutako daturik ez erabiltzea. Hau da, esan duzun bezala, ez erabili zure aitaren izena, ama, edo zure urtebetetzea, edo halako datuak, edo zure helbidea. Baizik eta beste erabili, erabilitzak ez, zenbakiak, letrak, aleatorioak badira, hobeto, baina, gatzagoa da hori buruz jakiteko. Bai, noski ze hori izaten da arazoa. Badakigu berez segurtasun aukera ezberdinak daudela, eta aukeratzen dugun hori ez dela egokiena izaten, baina gero diogu, baina gero nola gogoratuko naiz pasaitz honekin, naiz eta oso segurua izan, gero kontua izango da, ez dudala sartu ahal izango nere kontuan, ez dudalako pasaitz hori gogoratuko. Bueno, badaude, lehenbailen badukazu hori apuntatzeko toki egokiak, aplikazioak sortu dira, pasaitzak gordetzeko eta baita ere sortzeko, hau da
ba 10 edo 12 pasaitza ezberdin nahi badituzu, ba behar duzu hori, leku egoki bat gordetzeko. Eta alako aplikazioak gaur egun existitzen dira. Eta erakunde eta enpresen kasuan ere aurkitzen alduzue pasaitz erraz eta errepikatuak. Ala kasu horietan bestelako neurriak hartzen dira informazioa segurtatzeko? Bueno, normalean enpresetan pasaitzak modifikatzeko eta aldatzeko prozesuak izaten ari dira, eta bueno, prozesu hauek ba nahiko zorrotzak izaten omen dira, ba hori luzera, konplexitasuna eta baita ere zenbat egunetan aldatu behar duzu edo ez jasotzen dutenak. Horregatik, hala ere, bueno, prozesu hauek ez dira ehuneko zehatzak, eta batzutan, ba, bueno, beste pasaitza errazak edo normalak jarri omen dira, parametro hauek kumplitzen edo betetzen. Eriz, ez dakigu egunotan Pegasus auziarekin gora eta bera gabiltza, somatu ote du zuen horrelako psikosia ere zuen inguruan jendea eromoduan pasaitzak aldatzen, segurtasunarekin kezkatuta? Bueno, Pegasusen kontua kasu honetan nahiko zaila da, eta bueno, pasaitzekin zerikusi gutxi dauka, kasu honetan Pegasuak beste aulezi batzuk erabiltzen dituzte sistemetan sartzeko, eta bueno, pasaitzekin ez dute zerikusi gehiegi. Orduan jendeari izango digu lasai egoteko zentzu horretan lehengo egunean, Zaloa kanpilorekin aritu ginen Pegasusek nola funtzionatzen zuen ikasten, baina badakizu, gauza hauek pixkat batzuetan urruneko kontuak egiten zaizkigu, eta orduan norbera saiatzen da bere eskura dagoen hori aldatzen, segurtasun hori bilatu nahian. Hala ere, pasaitzetara itzulita, zeintzuk dira pasaitzekin lotutako iruzur nagusiak, adituak gehien kezkatzen zaituztenak? Bueno, gehien kezkatzen zaiguna da, pasaitzak argitaratzen direnean. Datu base bat argitaratzen denean, hauek dira arazorik nabarienak, pertsona asko izaten omen dira afektatuak, eta gainera mundu honetan ez bazabiltza, ez dakizu zure pasaitza argitaratu den ala ez dakizu aldatu behar duzun ala ez, eta alakoak dira garrantzitsuenak. Gero baita ere, fishing-a edo pasaitzak lortzeko tresnak edo bueno, erremintak baita ere nahiko nabariak dira. Hain zuzen ere, zibersegurtasun Euskal Zentroko webgunean ikusi dugu ziber iruzurren eta zibererasoen inguruko alertak ere argitaratzen dituzuela herritarren guztien eskura jarriz. Zakita azken aldian nolako arazoak edo alertakari ote zareten argitaratzen? Jakina, bueno, hauek baita ere beste informazio batzuekin, informazio ezetan, argitaratzen omen ditugu, adibidez, ez dakit, enpresa pribatu batek argitaratzen baldin badu bere datu basea lapurtu badiote, hori, argitaratzen dugu, gure inguruan dauden erabiltzaileak abizatzeko eta baita ere, pasaitzak aldatzeko eskatuz. Eta amaitzeko, zer iruditzen zaizkizu pasaitzak kudeatzeko aplikazioak? Gure memoria eskasaz fidatu beharrean, lehen esan dugu, askotan ahaztu egiten ditugulako, hauetaz fida gaitezke? Bueno, oso tresna erabilgarriak dira eta pasaitzak gogoratzeko laguntzen digute. Kasu honetan baita ere pasaitzak ez errepikatzeko oso erabilgarriak dira, eta, bueno, niretzat fidagarriak dira. Erabiltzen ditut, eta, bueno, fidagarriak dira. Bazuk erabiltzen badituzu lasaiago geratzen gara orduan. Eriz Lopetegi, BCSC, Zibersegurtasun Euskal Zentroko eragiketen ingenaria, eskerrik askoetan nahi duzun erarte? Eskerrik asko. Ondo izan. Ondo ibili, agur.